Gipuzkoako hondakinen kudeaketak, GHKak, organikoa eta errefusa garraiatzeko transferentzia gunea inauguratu du gaur Elgoibarren. Debabarrenako eta Debagoienako mankomunitateei emango die zerbitzua. Gune honek ahalbidetuko du Debagoienan eta Debabarrenean organikoa eta errefusa biltzen ari diren kamioiak bertan deskargatzea. Kamioi horiek, 23 tona inguru garraiatzen dituzten kamioi handiagotan deskargatuko dituzte hondakinak, materia bakoitza dagokion tokira eramateko. Guneak 8.500 metro karratu ditu. 1,4 milioi euroko kostua izan du, eta martxan ipinita onura ekonomikoak zein ingurumen mailakoak eragingo dituela azaldu dute agintariek. 3 tolba hornituta dago, kamioi trafikoa arina izan dadin, eta baskula batek gunean egunero sartzen den guztia pixatuko du kontrol zehatza egon dadin. GHKak jabegoan duen lehen transferentzia gunea da. Elgoibarreko transferentzia gunea, gaur erabakitzeko transferentzia gunea, 1.000 euro osatu da pertsona bera, eta emango dio zerbitzua Debabarrena eta baita Debagoienako mankomunitateei ere. Debagoienako mankomunitateari emango dio behin-behinekoz zerbitzua beneko transferentzia gunea martxan hasten den arte. Eta honek ekarriko duguna da, Gipuzkoan azkenean zero zabor lurraldea bilakatzeko baldintza guztiak ematea, ez? Herritarrenak ikasi, etxeetan egin behar dugun banaketa eta horrekin hasi, eta administrazioak egin behar dituen azpiegiturak eraikitzen eta martxan jartzen bukatuz zikloa nola iristen dugula. Eta nik uste dut, eredu horretu dugula Gipuzkoako beste esparru guztietarako egon, azkenean denon artean egin behar ditugulako gauzak, denon artean egin behar ditugu azpiegiturak, eta Gipuzkoa zero zabor lurralde bilakatu dugu denon artean. Azpiegitura hau, ez da oso zinetutan, izan nioa. Horro izan dakago munduko gazta egile ezagunena, mausitxa. Hemen munduan dakago makina labenta arduan ikerketa gune garrantzitsuena. Hemen ondotik pasatzen da ur hornidura, endarotik horregara darrena. Gero, bukatu dagoen lehikoan, esatean dira bera da, sortzen dugu zaborra, kudeatu behar dugu zaborra, eta jakin behar dugu zaborrakin bizitzen. Gero hori barnatu behar dugu, eta behar dugu ezinbestekoa da, ardura hori erakutsun hori guregan. Azpiegitura hau, etorkizunean, enpresak eman dutxu, dugu bakoitzak bere etxean, herri mailan, jakin dugu zaborra kudeatzen eta ura hori zerikatzen, eta izan dezakegu hori lortzen dugu, hortik aurrerako lan guztiak karraston edo. Gero, behi bat, herritarrei, bakoitzak bere etxean, bere ardura gartzeko eta zaborra arduraz kudeatzeko. Esperaba ya, es una instalación que se empezó a hacer hace, no sé, 3 años, creo recordar. Es una instalación que lleva terminada ya algún tiempo y que era absolutamente necesaria. Nosotros, la mancomunidad nuestra, está gestionando del orden de 60 toneladas diarias de residuos y, lógicamente, la labor nuestra es recogerla calle a calle, pueblo a pueblo y depositarlas en estos sitios. Ahora mismo los depositábamos en una que tenemos en Montrico y otra que tenemos en Negra. Esta instalación nueva creo que va a dar solución a toda la comarca nuestra y por lo tanto era necesario que los 60 toneladas diarias que gestionamos de residuos hagamos el trasvase de nuestro trabajo, que empieza luego a hacer GHK pues en un sitio tan adecuado. Por lo tanto, yo creo que es un éxito para los que gestionamos los residuos en Gipuzkoa y por lo tanto es una herramienta absolutamente necesaria para el quehacer de la comarca. Que la aprovechemos y la inversión hecha la saquemos la rentabilidad de vida y que sea hecha. Elgoibarreko transferentzia gunea inauguratzen gaur eztan, pozgarria da, Gipuzkoako horrelako azpiegiturak
behar ditulako, hondakin behar bezala tratatzeko. Argi dago, ikuskue, bide hori hartu da hondakinean horreen, hemen aipatu da bezala, biziklapena, irakurtasune lantzeko, eta baliabide gaur bestearen ezta, ingurumena zaintziena, guzti erronka oso importantia da eguna. Eta transferentzia gure honen, hori egiten lagundu behar digu eta laguntzen digu, gure agustuen. Europak, beste gauza askotan esaten du bezala, kasu honetan biziklapena gizartie egiten egai guztuen, ezta? Egun hori daukagu. Agian puntuen, da, esan beharra daukagu, ez da hone eginen. Eguneko 23 bakarrik biziklatzen dugulako, ezta? Bakarrik esaten dugu, erronka edo agustu asko zaudile egiten dugulako. Asko egiten dugu, lan hori egiten dugu, baina esan beharra dago, momentuz, ez dara honen egine eta helburu askoz ere importante dut jo behar dugula, ezta? Jabetu behar dugu horretaz, gure errealitatea ezagutu eta onartu behar dugu. Sortzen ditugu hondakinen eren bat beste ez dugu biziklatzen, eguneko 23. Hori da gaur eguneko argazkia eta gaur eguneko abiapuntua. Eta noa jo nahi dugu, Europak esaten du biziklagarrian guztiek biziklatu behar dara. Eta hondakinen eguneko laro biziklagarrieta, Gipuzkoan. Baina Europak esaten duenak ere, logikoa da biziklagarrian guztiek biziklatzea. Baliabide aurkezten ditugulako, ingurumena zaintzen dugulako, lurralde garbiago bat egiten dugulako, eta soberanio garako baita ere ondoreko beranaldiarekin. Bide hori nahi dugu, beraz, ahalik egin biziklatu eta biziklapenen gizartea eraiki, ezta? Eta lehen gentokia, Gipuzkotik bintzat lantzen ari dena eta helburu jartzen duguna 2016ko egiten duguna guztien, ezta? Alegia, hondakinen honeko 70 biziklatzen agustu egiten duguna. Horretan ardura honak gana, honeko horrendak egin bai, eta honbite egin pixka bat, helburu horretan bide lagun izateko eta zentzu horretan zorionak eman baita ere egiten izateko kartetan, eta eusten dugu oso importanti ematen nahi gara. Nada da, bide duzi dago egiteko, beste batzuk egin aurrete bide hori, eta Gipuzko bertan ere baitu gure dut, ezta? Praktika honena, aitzindari izan dinei bat udalerri, eta zentzu horretan, beste hainbat erakundeekin ere, Ikastolan Federazio, Arantzaile Zintzen Kartik, Estado Eskala, Basko Berari Center, hainbat hainbat hitzarmen egiten ari gara, biziklapenan kultura hor, gizarteko hainbat esparruta zabaltzeko. Kompromiso personal da kolektiboen berdugu guzti horren egiteko, eta Gipuzkoen duk salto eman egin dugu, ezta? Bizikazia kasat ikoiztu, unuk eta hortako erakunde publikoen, eta gizarteko eragien desberdinen kompromiso behar dugu. Espero dezagun, dago bertu transferentzia gure hau baita, erronka hau irabazteko lagungar izatea. Animatu zentzu horretan,